Urumea, etengabeko bizi emaria. Nafarroan, Ezkurrako mendatean jaio eta Donostian itsasoratu arte, ibilbide bihurgunetsua marrastuz, inguru natural eta landa eremuak zeharkatzen dituen ibaia dugu. Goizueta, Arano, Ereñotzu edota Hernani herriak lotuz, eremu malkar eta eze honek Urumea bailarak biodibertsitate aberastasun handia gordetzen du. Bertakoen nortasunaren adierazlea ere bada, elkargune, jolasleku, garraio bide edota energia iturri izan ohi da. Ekosistema natural aberats eta konplexu horren barruan, hainbat espeziek bere bizitokia eta babeslekua aurkitzen du. Gipuzkoako eremuan babestua, Natura 2000 sareko kontserbazio berebiziko eremua izendatua da. Errekastoen inguruan, iratze paleotropikalak, anfibio mehatxatuak, landar endemikoak eta beste hainbat espezie babestu ere aurkitzen dira. Izokina esate baterako, 20. mendearen erdialdean desagertua egon ondoren, gaur egun, Urumeako urbizietan ikus daiteke igerian. Aisialdirako erakargarritasun handiko eremua honetan, ibaiaren inguruan ematen diren giza jarduerak neurtu eta kontrolatzen ari dira azken urteetan. Sentsibilizazio eta ingurumen zaintza lanak bultzatuz, bertan bizi diren espezieen habitatak babestu eta bertako herritarren bizimoduan ahalik eta gutxien eragitea da asmoa.